Futbolak gozatu arazten gaitu. Futbolak sufritu arazten gaitu. Futbolak batzutan haserretzen gaitu. Beste batzutan berriz txoratzen. Talde sentimentua edo sentimendu kolektiboa bizi arazten du. Oraingoan berriz Corner Festivalaren bidez gogoeta bultzatu nahi dugu. Corner pretende ser un punto de intersección entre cultura y fútbol. Lo que para muchos o lo que para algunos aparentemente son dos mundos muy lejanos, nosotros creemos que no. Nik esango nuke kulturak azkenaldi honetan futbolari begiratu diola eta hartu duela bere lan tresna bezala eta inspirazio iturri bezala ere bai. Horri ere bere lekua eman nahi izan diogu Corner Festivalean.